1250 ikasle kantuz ekimena bart Donibane Loitzuneko tankan. 11 eta 12 urteko ikasleak oholtza gainean musikari profesionalekin batera proiektu artistiko parte hartzaile eta berezia. Gauza desberdinak lantzen ditugu, harremanak ikasen artean, ez dira baitez bada ezagutzen kolegioen artean, egia erraiteko Ziburu eta Lartzabale biziki urrun dira, geografikoki, beraz hor parada dute elgar ezagutzeko, gero bazen euskal kulturaren transmisioa, eta... Bai, gero ere estenan esperientzia bizitzea, azkenean bada bizipen bat, eta estenan ikasle guztiak elkarrekin izan dezaten esperientzia musikal bat, eta hori da, kantuarena ere, eta gero horren arira, pixkate euskararen arira eta historiaren arira, egin ditugu hausnarketa kantuenak euskarako irakasleekin, gero pixkate euskal rockaren testu ingurua hausnartuko dute, Anjerekin batera elkarrizketa baten bidez. Kultura ondareren transmisioa ere helburu, euskal rockaren historia eta bilakaera ere landu baitute. Batzuk zautzen zituzten etxean entzuten baitziren, beste batzuk bat ere. Eta hasigira pixkanaka, bakotxa bere aldetik. Nire aitatxik entzuten ziten bere kantuak. Eta ez nakien berak zituela jotzen, baina bizki maiten dituen. Eta hor ikasi dut berak zituela egiten. Ez ikasi behar izan ditut. Kantu batzuk jabanek izken eta beste batzuk ikasi ditut kolegioan. Amatxik entzuten zituen bizki maite zuelako. Eta niko etxartere entzuten zutelako ezaguna ikitzen zuten. Seigarren mailako ikasleak Ziburu, Senpere, Kanbo eta Lartzabaleko kolegiokoak esperientzia ahaztezina eurentzat. Aurkeztu eta batzuk ez zuten Anjeren izena ere ezagutzen, eta beste batzuk kantuak eta guzti ezagutzen zituzten, pixkate hori realitate desberdinak dira ikasleen artean, eta badute aukera orain denak ziur ezagutzen dutela eta kantu guztiak biziki ongi menperatze dituzte. Bakezaleak, nek? Bakezaleak, gustatzen zaizu zure? Bai. Ezagutzen zenuen agian? Edo... Bai. Eta zuen kasuan? Amnistiaren dema. Eta nahiz? Ardiak lego. Neri kantuz. Bakezaleak. Donibane Loitzunen izan da lehen kontzertua bigarrena, Maulen izanen da maiatzaren 22an. Joanen gira Maulerat ere eginen dugu kontzertu bat ere. Hor maiatza arte onu baditugu onu urratsak egiteko eta maiatzeko kontzertua kasik berdina da, baina sorpresak gehitzen ditugu. Ez ditugu orain salatuko. Ikus-entzuleok Anje Dualderen musikarekin amaituko dugu gaurko saioa bihar arte.